Tos. Borturik bardeala, iraia llegatzean, uda urran delarik, itzuli etxeala. Eskila eta makillak, beharrezkoak da, astoak eta txakurrak, anaia erreben giza. Andoniren ardiak, Nafarroko rasadra, 5 egun eta gau, berarekin batean. Eta biartean, zateko baratrik, etxolak edo bibak, gaben igarotrik. Zaraitzuko tentua, lurraren gualdatzea, beste 1000 urteagoz, zerrian zubidean. Tos. Borturik bardeala, iraia llegatzean,